manifestazioa ditugu dugu Euskara taldearen izenean, izan ere 34 urte dira unibertsitatea sortu zela eta ordutik ona euskararen gaia, ba bueno, bigarren maila batean izan da, ikas euskaldunon eskubideak zanpatuak izan dira 34 urte guzti hauetan eta uste dugu garaia dela behingoz NUPeko errektoradutzak euskararen gaia zintzoki jorratzeko eta behingoz problematika honi aterabide emateko. Hori dela eta manifestazio hau deitu dugu eragile desberdinekin batera, antolakunde eta euskalgintzan ibiltzen den jende desberdinarekin batera, uste dugulako arazo honek nafar jendarte guztiari eragiten dion arazo bat dela, gaur gu garela arazo hau sufritzen dugula, baina urrengo belaunaldiek ere aldaketa sakon bat ematen ez bada, ba baita ere biziko dute. Uste dugu garrantzizkoa dela euskara arautuko duen errektora dutza orde bat edo euskararen plan legal bat martxan jartzea, euskara modu bueno, oso batean unibertsitatean implantatzeko eta behingoz egoera honi amaiera emateko. Eta horrekin batera ere, ba, langile eta irakasleen kontratazioan euskarazko profilak aintzat hartzea eta bertzalde batetik ere, ba, azken ikasturteetan, ba, bai ikasle mugimendutik eta irakasleen aldetik, ba, bultzatu diren aurrera pausuei jarraibide ematea.